Zer duzu? Aitak diru beltza zeukan gordeta bulegoan. Arazoa da, dirua desagertu egin dela. Zer? Norbaitek hartu egin duela. Noskitzela larri zan. Poltsa zeukan ez? Horrek ez du ezer frogatzen! Hinde gutxik dauka tiradera horretara iristeko aukera. Inori susmorik pizten ez dio norbait izan behar du. Hitzeman ez diozula inori esango. Lasai. Iritsi nintzenetik gertatu zaidan honena zen. Zein besterako izango. Benetan diot. Zu izan zara nire maskara kendu ahal izan didan bakarra. Munduaren jabe gara. Zer egin dizu? Ez dut nahi sekula gehiago, nire mutiaren gana hurbiltzea. Mehatxu bat da? Bai, Ze beldurra. Eta gizu tipo hori zertarako kapazak. ba konta idazu. Ze galduet? Pentsatzen nahi naizena da. Gustatuko balitzait ere ezinezkoa da. Ezinezkoa, zergatik? Bagorka dagoelako. Beste zerbaitetan pentsatzen zabiltzala ematen du. Ze esaten ari zara? Edo beste batengan. Horrela kontrolatzen dituzu? Esan dizu, nik bezala sufrituko zen nuela.